Kaixo, kaixo, Alessandro Ruta naiz, italiarra naiz, baina hemen bizi naiz, bueno, Otxandion bizi naiz, lehenago Milanen bizi nintzen, baina badakizu l'amore, canullo amato amar perdona. Ez harritu, ni euskeraz hitz egiten dut. Baina badakizu zergaitik begiratu zer oparitu zidan nire bikoteak lehen aldia. Ha! Bakarka bat. Badakizu zer gertatu den Euskal Telebistatik deitu zidaten eta eskaini zidaten egiteko programa bat. Dai lobit horren bestez egin behar dut dei bat. Barkatu. La Guardia, La Iseca, Laura, Leire Palacios. Bai? Leire! Ciao Leire, egunon. Epa, zelan zauz? Oso ondo, gauza bat. Eskatu didatela programa bat EITB-tik Euskaraldiari buruz eta ni ez nago bat ere prest, noski. Beraz, lagundu aldidazu, per favore, mesedes. Bale, ados. Zer da behar duzuna? Ulertu dudana da, sei edo elkarrizketa egin beharko ditugula. Nik 3 eta zuk beste 3. Behintzat saioaren erdia ondo gerituko da. Bueno, a ber, ondo egingo duzuzuk ere. Badaukazu zer buruan, perfilen bat, nik zerbait badaukat buruan. Nahi baduzu. Elkartuko gara eta, bueno, zerbait sakonduko dugu, lanari begira. Bale, ze ondo. Ondo? Mil esker, benetan. Ciao, ciao. Zuri, sorte hon, agur. Zer eman dizu euskarak? Mundu berri bat, eskezakit ezin deta zalaratu, da mundu berri bat, oso bat. Enuna espero, eta batean etorri zaidana. Euskeraz ere kopiatzen da. Azterketa batean sentitzen naiz. Bai, bueno, norrez euskaldun berria gaur egun. Bai, ni gainera oso berria. Oso berria. Egunon, arratsaldeon. Kaixo. Mil esker, eskerrik asko. Zer da zailagoa euskara ikastea edo vegano izatea? Vegano izatea. Vegano izatea, oso. Bai. Cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Murtzian sortua, bizitzak Euskal Herrira ekarri zuen Laura Arre eta hemen topatu du etxea. 4 urte behar izan ditu Euskara ikasteko. Aurtengo Euskaraldian hau bizi da. Exotikoa egiten zaigu, Murtziako norbait ezagutzea Euskaraz horren ondo egiten duena. Ez horren ondo egiten duena, baizik eta azenturik gabe eta murtziarra dela jakiten ez duguna, entzuten diagunean. Bai. Jendea geratuko horrela. Bai. Ni murtziarra naiz, perdon? Bai, normalean ez naute sinisten, nana atera behar dut. Eta dena den, eta dena den ez naute sinisten, baina bueno, holaxe da, belarri hona izango detala. Zenbat denbora daramazu Euskal Herrian? 4 urte eta erdi egingo du Leister. Zerk ekarri zintuen Euskal Herrira? Ezagutu nun pertsona bat eta erabaki nun mundu berri hau ezagutzea etortzea, ziten. Eta kulturak erakarri zintuen puntu batean? Bai, euskal kultura edo euskal ohitura edo ezagutu nun beste Euskal Herri bat momentu hori arte, orduan dena zankaz gora jarri zen eta erabaki nun apostu bat egitea. Eta euskaltegira joatea? Aikara, bai. Hor euskaldun du zinen, aekan? Bai. Noiz da euskara ikasten ari zarela igartzen duzun momentua? Noiz hasten zara euskaraz komunikatzen? Bai, iasan nahiko harrari izan zen, nik banekien luzea izan bar zala bidea. Enekien azan 6 hilabetekin nahiko azala ulertzeko elkarrizketak oroar. Egia esan kontenido edukiaren arabera, nolabait esateko, baina hitz egiteko inun arazorik lehenengo momentutik. Izan daiteke agian akatsak egiteko ez neukalako beldurrik, eta onartu nun ja lehenengo momentutik gaizki egin behar nula, así que esan nun, gaizki egingo dut, baina egingo dut.
Baina zuk daukasun euskara ez da euskaltegiko euskara. Ez ba. Ez. Hori kalean ikasten da. Bai, eske ni beti esaten den moduan oso giputzi naiz. Eta Oarsoaldeako baldin badago euskalkiren bat, pues hori da nerea. Egia da klasean esaten dizutela kalean, hau hola esaten da. Baina azkenean ez baizu hitz egiten kaleko jendearekin, ez dazu ikasiko inoiz. Eta hori egiten nun nik, azkenean... Lagunak egin zenituen eta euskaltegia izan da kalea ere, zuretzat. Hori da. Eta gaur egun irratian ere entzuten zaitu podcastean. Eta hor ere zugu igartzen Murtziakoa zarenik. Zure agotza bakarrik entzun da. Batzutan eskapatzen zaitze ose, baina bai, podcast bat dakar, nire lagunarekin, Sara del Riorekin. Eta izan zen beste apostu bat baita ere. Kaixo! Bueno, hemen gaude. Sara eta Laura gera. Eta hau da vertikala. Gaur no superkonten, así que ez diazu aterako ezer negatibo. Hau evidentemente izugarria da, netzako, amets bat betetzen ari naiz. Hau fijo, puntori gustatuko zaiola pila bat, pas-pas, izen hori. Pas-pas, bale, barkatu. Zebizitza triste baita ere esango dut. Irakurtzen Harry Potter? Ez irakurtzen. Esan dugu, baina gaude eta bakaleran. Egon gintezken gure etxeko sotanoan? Bueno, gure etxeak mansioak izango balira, bai. Ez dizu beldurrik eman inengo momentutan euskaraz jendaurrean hitz egiteak? Ez, baina iritsi zen momentu bat zeinek eta euskaldun zarrek hasi ziren zuzentzen gehiegin. Eta hori da gauza bat oso deserosoa. Orduan erabaki nun olako gauzak buelta eman eta humorea ateratzea. Eta grazia egiten dit euskal peto-petoak, oraintxe bertan. Horrek zer esan nahi du? Zuk eskatu gabe ere entzun behar izaten dituzula esateko dituztenak? Bai, baina oso itutan nago ni eskatu gabe gauzak esatea. Ja. Ze naiz gorputzaz normatibo, naiz emakumea, naiz dena, eta euskaldun berriare bai. Así que oso itutan nago jendeak ulertzea nik behar detela laguntza txiki bat ulertzeko gauzak. Kanpoko begirada batetik, euskaldun zar eta euskaldun berri bereizketa nola ikusten duzu? Niri gustatzen zait euskaldun berria naizela, argi utzi nahi detelako 4 urtetan ikasi detela hizkuntza bat, dela 4 urte da karrera unibertsitario bat. Zakit niretzako da indargune bat. Euskaraz kontsumitzen duzu? Musika, literatura? Bai, ez hainbeste, porque azkenean 24 urtekin etorri nintzen, eta orduan orain arteko bidea zan dena gazteleraz, eta musikak eta artista gustatzen zaizkidanak, gustatzen zaizkidanak, baina saiatzen naiz, eta ikasteko euskara beharrezkoa zen urratxo hori emateare bai, eta eman nun, eta orain ditut nire baitaren nire artistak edo nire musika eta bar gustatzen zaidala. Kutxunak? Bai, hoixe da. Zer eman dizu euskarak? Beste alor batean? Mundu berri bat, lasaigune bat, eta eske mundu berri bat. Eske ez dakit ezin deta azaleratu, da mundu berri bat, oso bat. Enuna espero, eta batean etorri zaidana, eta nago super konten, super arro, eta betiko. Euskaraz ikasi duela, jakin zenutenean? Ah, nos encantó. Mi padre siempre decía que uno tenía que ser de la tierra donde vivía. Tenía que aprender las costumbres, el idioma y todo aquello que fuese de esa tierra para integrarse. Mi padre era inmigrante, vivió muchos años en Francia y así lo hizo. Entonces entendí que ella era lo que, yo creo que la educación que había recibido. Hacer donde vayas, donde fueres, haz lo que vieres. Esaten diezu hitzen bat euskaraz? Sí, además a mí me regaló como un pequeño diccionario para que aprendiera palabras, que lo tengo en casa y algunas veces, pero me resulta muy difícil y poco tiempo que tengo. Pero sí que aprendemos, por ejemplo, cuando yo me vine y Diego me escribía por la mañana el mensaje, en vez de ponerme buenos días ponía Egunon, que es verdad, sí. Egunon, o Neguín, que yo siempre me equivoco, pues yo qué sé, cositas así. Siempre aprendí una este viaje. Cuando va al autobús, ¿qué pasa? Uf, ya no me acuerdo, cariño. Mamá, ¿cuándo vas a pagar?
tarjeta. Ah, la chartela. ¿Es Muy chartela? bien. Eso es. Porque me preguntan, y digo, chartela tiene que ser tarjeta. Digo, sí. Peio sarrera bi, azione. Peio ardaiz erronkarrikoa da, eta A ereduan ikasi zuen. Dena den, unibertsitate garaiar arte, gazteleraz bakarrik erabili zuen. Gaur egun aldiz Peio matematikako irakasle da Nafarroako Unibertsitatean, eta klaseak euskeraz ematen ditu. Definituko dugu zer den jatorrizko funtzio bat. Hau izanen da antideribatu bat. Integratzean egin dugun izanen da deribatuaren prozedura kontrarioa. Peio ardaiz matematikako irakasle. Nolakoa da, eske nik ezin dut imaginatu, matematika italieraz nire kasuan eta euskeraz are eta txarrak. Ez dakit, niri betidanik hasieran egiten zitzaidan erraza. Zer institutuan eta bar, ez zitzaidan bereziki gustatzen, baina bai harrapatzen nuela askar. Eta horregatik sartu nintzen karrera, eta gero bai karreran ikusi nuela gustatzen zitzaidala eta gustora ikasten nuela. Eta horregatik jarraitu nuen eta horregatik ematen dut orain klase. Ea nire ikasleek ere ikusten duten izan daitekela polita edo egon daitekelan zerbait. Eta zuk euskeraz ematen dituzu, baina zu ez zinen hasi euskeraz zure bizitzan. Bai, hala da. Ikasi nuenean, eskola eta bar, ikasi nuen gaztelaniaz. Bai, ematen nuen euskara pixka bat, baina oso gutxi. Eta karrera bukatu eta gero, bai neukalan barruan behar hori edo sentipen hori ikasi behar nuela, galtzen nintzelako gauza asko. Eta aldi berean esan zidaten hemen behar zirela irakasleak, mate irakasteko euskaraz. Eta orain batu ziren biak eta ezin nintzen ikasten. Eta hala, bizpairu urte eman nituenan ikasten eta orain hemen nago. Nire ustez, euskera oso hizkuntza matematikoa da. Oso mekanikoa, nire ustez, ni ez naiz inor. Deklinabideak eta bar, nori nork, kokapena, egia da edo zorakeria bat da? Zakit, gauza asko bai direla oso logikoak eta mantentzen dituztela struktura bat, orduan balakoa ditzak eta bar, matematiko ez dakit, baina logikoa bai, eta orduan niretzat ikasteko erraz izan da, zati hori. Baina gero badago beste zati batzuk, hizkuntza guztietan bezala, ez direnak hain logikoak eta kostatzen dira gehiago. Eta euskaraldiari begira zein izango da daukazu edo erronkaren bat egiteko ez dakit zure ikaslekin edo lankidekin? Ikaslekin beti euskaraz egiten dut. Haiek nirekin askotan ez, nirekin normalean haien artean normalean ez. Baina normalean alduanarekin euskaraz egiten dut, orduan ez diot nire buruari jarri erronka konkreturen bat. Baina hori, hitz egitea alduan guztietan, hitz egitea euskaraz. Ulertzen dira bi propietate hauek? Bai? Bi funtzio biderkatzeanen bat kanpoate behar da eta gero bestea, o? Kasu horretan ez. Bi funtzioen biderketa egiten dugunean, hori ezin da bereiztu. Hau gertatzen denean, integral baten barruan funtzio bat bider beste bat baldin baduzue, hau ezin da bereiztu. Klasean ere, adibidez, ni oso txarto nengoen bai unibertsitatean, kopiatzen nuen askotan. Eta hori ere gertatzen da, eta gertatzen bada euskeraz ere kopiatzen da. Ez kopiatuko dira euskeraz, kopiatzen baute bai, kopiatu barut ez, azterketa egin barut euskeraz, así que... Hombre, zer kopiatzen da, noiz bait konturatzen naiz. Ez klasean, klasean momentuan egin azterketan begiratzen diet eta konturatzen nahi naiz. Baina gero zuzentzean bai askotan ikusten dudala kopiatu direlain artean. Nabaritzen da, igual falta da ergatibo bat, eta... Ez, matematikan, karo, ez da investidazten, orduan hori ez da askotan ikusten, baina ariketat berdin eginda akatz berarekin basaten zu. Eta badakigu zu zarela bertsolari bat. Baina parte hartu duzu, ez dakit, zerbait egin duzu ofizialki, edo bakarrik zure gelan, izpiluaren parean, ez.
Ez, aurten egon nintzen Nafarroako bertsolari gazte sariketa batean, saioren bat, egin dut hemen Iruñan barne, bertxopoteo bat, bertxafari bat, alako zerbait. Gauza serioak ez, baina... Oraindik ez, baina etorkizunean auskalo, no? Agian, ez bait. Bai, eta orain bikoiztuko dugu zure adina, 25 urte barru, bi ordaiz, asmatu egin ez dakit algoritmo bat, asmatu non egongo zaren. Nire asmoa da doktoretza egitea, hasi nahi zoaintze bertan eta bukatzen dudan. Eta behin hori eginda, zehatuko naiz plaza 5 bat lortzen, hemen unibertsitatean, eta hemen geratzea, zeni gustora nago hemen. Bai ikertzen eta bai klase ematen. Zer da Euskaraldia? Batez ere erronka bat da. Imaginatu italiar batek, ni adibidez, erronka bat botatzen euskaldunei. Zer gertatuko omen da, ikusiko dugu. Daukazu erronkaren bat euskaraldirako? Bai, aurten pentsatu dut lehenengo hitza beti euskaraz izango etela. Saiatuko naiz euskaraz hitz egiten, gehiago, kalean eta lagunekin. Aldu danean euskaraz egiten dut, besterik ez. Bukatu mesedez ezaera zahar hori. Eguzkia eta euria? Ez dakit erantzuna. Idearik, ez egiten. Eguzkia? Eta euria? Erromako zubia. Zer ikusi? Zer ikusi? Ura ikasi. Nola esaten da Bizkaian babarruna? Babarruna gehien bak iputxin, ez? Indabak. Indaba. Bizkaian amama? Amama, bai. Eta iparraldean? Amuma uste dutela. Amatxi. Bizikletaren sinonimo bat? Bikurpila. Txirril nola. Zasik, Txirrindua. Urrutiko intxarrak 14. 14 eta zer. Venga, bota. Ez dakit zein dan. 14 urte ditu. Baina txuleta daukazu. Gerturatu eta lau. Eta lau, hori da, bai. Madre mía. Nire esker parte hartzaiak. Ai, vale. Ciao Leire, egunon. Hementxe nago San Mameseko inguruetan edo gutxi gora beran, zu nun zaude? EITB batean nago, etorriko zara? Banoa, ados, ciao, ciao. Ontxe arte. Kaixo. Ondo, bai. Ondo? Sartuko gara? Bai, goaz. Bueno, Leire, orain arte zer moduz zure elkarrizketekin? Oso gustura nago, egia esan. Zuzelan? Ni apurtxo bat urduri nago, Ez dakit Andrea... Andrea Rizabalaga eta Dani Alvarezekin urduri zaude. Bai, apurtxo bat, ez dakit zergatik, baina bai, eta baina gainera. Bai. Dira Euskaldun berriak, ez da? Euskaldun berriak dira, euskaraz ikasi dutelako hitz egiten, kazetaritza egin ondoren esango nuke. Baina, bueno, nik ere bai, eta ez da zer gertatzen, Ez, bueno, orduan... Euskaldun zaitezke nahi duzunean. Orduan itxaropena daukat kazetari serio eta euskaldun izateko. Kazetari euskalduna izateko, bai. Serioa izateko... Leire, mesede. Gero eta urduriego nago. Ondo joango da, tranquil. Vale.
La OTAN ha confirmado que el misil que ha caído en territorio de Polonia no forma parte de un ataque deliberado por parte de Rusia. Eso, por tanto, lleva a que el gobierno... Nork ez du Dani Alvarez ezagutzen? Irratian bere ahotsa entzutera ohituta gaude. Espainolez hitz egiten digu Dani Alvarezek. Bera Galizian sortutakoa dalako. 2018an Euskaraldiaren lehenengo 11koan parte hartu zuen eta ari horretatik tiraka egingo dugu gaur elkarrizketa euskaraz. Dani, zelan zauzu? Azterketa batean sentitzen naiz. Bai? Bai. Euskararekin lotutako... Oso nago. Bai. Baina beti dira, ez? Euskararekin lotutako elkarrizketak Euskaldun berriarentzat? Bai. Bueno, norrez da Euskaldun berria gaur egun. Bai, ni gainera oso berria. Oso berria. Zergatik hasi zinen Euskaraz ikasten? Nahi nuelako. Ez dago arrazoi nagusirik, ez dakit. Nire kasuan aita Asturiasekoa zen, eta aitak gurekin gaztelaniaz hitz egiten zuen, eta amak gallegoz. Beraz, bi hizkuntzatan bizitzea naturala da, niretzat, guretzat, lau, anai arreba gara. Eta, bueno, ona iristen nintzenean, argi eduki nuen. Euskara ikasi nahi dut, eta txikia nintzenean anaiak ekarri zuen zinta bat, kaset bat. Bai. Hori vintage da, baina kaset bat... Ez, guretzat ez da vintage, gu da bizi izan dugu, kasetak etxean sartzen ziren. Kortatukoa, eta ki hostias diran. Eta, bueno, gaur egun ulertzen dut, beraz, bueno, ondo dago. Eta, bueno, azkenik, baina oso importantea, oso garrantzitsua, umeekin hitz egiten dut euskaraz. Aurrekin euskaraz. Bai. Orduan, bueno, ez dago arrazoi nagusirik, badaude arrazoi batzuk. Gaur egun euskaltegira joaten zara? Ez, klaseak hemen bertan ematen ditut, irratian. Irratian, ematen dizkizuete. Bai. Lanerako importantea da. Bai, oso. Igartzen duzu? Nire helburua da, eta beti izan da, hasieratik ondo ulertzea. Nik uste dut ondo ulertzen badut, ohiturak aldatuko ditugula. Eta hor da nire helburua. Ulermenean. Niretzat, orain arte, euskaraz hitz egitea ahalegina da. Gaztelaniaz pentsatzen dudalako. Baina, zuk euskaraz hitz egiten duzu, eta nik gaztelaniaz, eta lotura hori ez da eten. Zerbaitek funtzionatzen du horrez. Bai, herri pluralagoa eukiko dugu. Galizian hori gertatzen da. Nik gaztelaniaz hitz egin nahi dut. Eta zuk gallegoz, eta hizketa badoa aurrera. Elebitan egin daiteke hizkuntza. Kontua da ez derrigortzea bestea aldatzera, ez? Bere hizkuntza hitz egin nahi duen horretan, ulermena. Beraz, bueno, hortik aurrera, C2ra ailegatzen banaiz, hostia, primeran, eta elkarrizketa bat egin halko dut, ez dakit, 5 urte barru, primeran. Hori ikusten duzu? Ikusten duzu zure burua irratian euskaraz aurkezten? Nik gogoko nuke, baina, kao, asko falta. Ezan didazun lehenengo gauza ziren izan da, azterketa batean sentitzen zinela. Bai. Igartzen duzu euskaraz hitz egiten duzunean bestearen begirada? Jendea zure zain? Nola hitz egingo du? Bai, presio hori existitzen da herri honetan. Euskara garbia, ez akatsi egin... Bueno, eta nik uste dut hizkuntza zaindu behar dugula. Baina euskaldun berriok presio hori sentitzen dugu. Eta gaur hasiko da Euskaraldia. Aste honetan
txapa batekin, ahobizi edo belarri prest, joango gara euskaraz hitz egiteko eta euskaraz mugitzeko. Dani, zein izan zen euskaraz ulertu zenuen lehenengo kanta? Norbera bere ametsen jabe, zutagarrikoa. Abestiaren amaiera oso kaineroa da. Oso kaineroa da. Usten zaitu hemen? Bai. Korintxo bertan ez dakit zein dan kanta hori? Ez dute inoiz jotzen, zuzenean jode. Ez dute sekula jotzen? Beti esaten diet. Sartu hori playlistan hostia duna puta ben. Baina esango dioz euskaraz, ez? Bai. Aizu, Aitor, nahi dut kanta hau mesez. Bueno, Baskari hori behintzat egin aldiogo, hemendik. Aitor Gorosabel, nahi dugu kanta hau zuzenekoetan. Bai, ez. Zuretzat aurtengo erronka Euskaraldian zein da? Euskaraldiari esker, auzoan, ezagutu ditut pertsona batzuek euskaraz dakitenek. Eta orain adibidez, okindegiara joaten naizenean, badakit gure okindegian emakume batek euskaraz hitz egiten duena. Txapa hau magia, txapa honek magia egiten du. Eta, ni belarripet naizen aldetik, pare bat esaldi, egunero. Hori. Sentitzen duzu azterketa bat izan dela? Ze nota jarriko zenioke zure buruari? Niri? Bai. 6. 6 bat? 6 bat. Bakarrik? 6 bat? Bai. Ondo zigortzen dozu zure burua, zuk, Pilo bateak atxe egin ditut. Baina saiatu zara euskaraz egiten? Bueno, bai, hori da. Orduan 6 bat, altzatu dezakegu apur bat. Venga, 7. 7, jo. 7 bat ondo. Euskal Telebistako aurkezle izateko ez da beharrezkoa euskera perfekturik hitz egitea, biztan denez. Nire aurretik badaude bi lagun oso ondo euskera ikasi zutenak. Eta oraintxe bertan bi aurkezle serioak bihurtu direnak. Andrea Rizabalaga, Euskal Telebistako aurkezlea, dan euskeraz. Ia dan euskeraz. Hemen gehiena euskaraz egiten da, ez beti. Eta niretzako hori beti izango da erronka bat, baina aldodan neurrian, nik egiten dute euskaraz, bai. Baina iraganean zuretzat ez zen dana euskeraz. Nire ama hizkuntza ez da euskara, gaztelania da. 20 urtegaz ikasi nuen, hasi nintzen ikasten, gero 23 urtegaz ja ega atera nuen, eta orain hemen dago, euskaraz lan egiten. Eta egin adibidez, atzera begira Andrea 20 urte zuenea. Eta orain zuk hitz egin behar duzu hango Andrea. Zer esango diozu hango Andreari? Ez dala hain zaila. Teoria eta hori niretzat oso erraza izan zen, baina gero praktika, mintzatzeko orduan, eta hori dana bastante zaila izan zen, eta lotxatu egiten nintzen, eta sentitzen nintzen ezberdina. Orduan, iristen zara ona, eta zara apur bat arraroa. Eta beti danik sentitu dut, bestek baino gehiago egin behar dudala. Oraindik ere apurtxo bat sentitzen dut hori, baina ja hori normalizatu egin da. Eta hemen lanean izan zenuen nolabait irakasle bat, lankide batekin. Asko. Baina bat bereziki Lierni Agirrezabala, berak beti esaten du ni naizela bere errae, eta nik berari esaten diot bera dala nire euskaltzaindia. Hasi nintzanean hemen, berarekin hasi nintzen, asteburuko txandan, eta beti galdetzen nion, hau zelan esaten da, porque euskaldun berri batek erderaz pentsatzen du. Eta nik ondino erderaz pentsatzen dut beti. Orduan, erraztasun hori hartzen duzun arte, norbait ondoan badaukazu hobeto. Eta lanean zure lehen momentua euskeraz gogorarazten
jolasten alduzu. Zelan, markatu? Zure lehen momentua lanean euskeraz. Nire lehen, gehien gogoratzen dudana da, nire lehenengo zuzenekoa euskeraz. Momentu horretan, gogoratzen dut zelan euskaraz egiteko ez neukan gaitasun hori, horrek eragin zidan beldur pilo bat, ezta? Kiroletako gai bat zan, ez dodala bat ere menperatzen, orduan izan zen, baina ondo atera zen, ondo atera zen, hortik dago gainera, uste dut. Oin ama zarela, eta orain seme bat daukazu, eta berarekin, hasieratik euskeraz, bai. Bai, berarekin euskeraz egiten dut, bai ala bai, naz eta zerre egon euskaraz egiten saiatzen naz, eta bera da orain nire euskaltegirik onena, eta nire euskaraldirik onena, ze berarekin daukat promesa hori, ez da, beti euskaraz egingo dugula elkarregaz. Aurtengo euskaraldiari begira daukazu erronkaren bat edo? Beste erronka bat. Nire eguneroko erronka da, ahaldodan guztietan euskaraz egitea, eta egunero ikasten dugu zeo zer, nik euskaraldi batean bizi naz. Zer da zailagoa euskara ikastea edo vegano izatea? Vegano izatea. Vegano izatea, oso. Bidasoako Eskubaloi taldeak euskaraliko erronkari heldu nahi dio. Eta bere egunerokotasunean, euskararen presentzia areagotu nahi du. Nazioarteko jokalariak dituen talde batentzat ez da erronka makala, baina irundarrak erronkazaleak dira. Gogoratu Europako txapeldun izan zirela. Zara, Bidasoako komunikazio arduraduna. Hori da, bai. Eta zer egiten duzu? Eguna zehar gertatzen diren gauzak komunikatu, lehen taldearekin egon, entrenamendua probatu, neurketeteran egon, pixkate jendeari, pixkate entrenamendua eta imaginekin eta irudiekin komunikatzea. Zale asko dituzue? Bai, gaur egun 1500etik azkire ditugu, gutxi gora bera, eta gero partiduetan jende gehiago etortzen da ikustera neurketa. Hizkuntzetan egiten duzue komunikazioa? Batez ere euskeraz, baina baita ere gazteleraz, aurten nola gure atezaina polonieko den, batzutan ere polonieraz egiten dugu, frantsesez, baina batez ere euskeraz. Euskaraldiarekin alegin berezia egin nahi duzue, komunikazioan ere? Bai. Zer egingo duzue? Gure komunikazio jardueretan, euskeraz mintzatu, bazkidekin ere bulegoan mintzatu, eta dena delakoa, euskeraz egin. Bidasoako jokalarien zain gaude eta utzi digute baloia. Zer dauka berezia? Pegamentua daukala kanpotik. Saiatuko naiz hau porteriara botatzen, pentsatzen dudalako ez duala horren txartu egingo. Oze. Eta hala ere, ez dut sartu. ¿Cuánto tiempo lleváis en Irún? 2 años yo. Yo 5 años. ¿Y en este tiempo habéis tenido relación con el euskera? Sí, es inevitable, pero... ¿Por qué es inevitable? Bueno, porque al final tenemos compañeros que hablan euskera, vas al súper, vas a cualquier sitio y escuchas el euskera por todos los lados. ¿Es importante saber el idioma para poder integrarse aquí? Yo creo que sí, por respeto sobre todo a la región, todo eso, la historia, yo creo que sí. Sí, para mí. Es además bonito. Yo soy gallego y también tenemos, digamos, un idioma propio y me parece interesante también. Se ve muy distante, es muy complicado, pero me parece bonito.
¿Qué palabras habéis aprendido para integraros? Bueno, no sé. Egunon, Arratsaldeon, Kaixo. Mil esker, eskerrik asko. Oso ondo. Contar un poco bat diru, lo que te decía antes. No sé, algunas... tenemos una rueda Sortzi, que se llama Sortzi, 8 en castellano. Sí. Y alguna más, pero hay que... Cosas sueltas que vas escuchando. Sí. ¿Cómo suena el euskera desde fuera? Que parece más a un idioma ruso, polaco, algo así, del norte, escandinavo, algo perdido por ahí, pero no latino, vamos a decir. De las palabras que habéis aprendido, ¿habéis escuchado? ¿Con qué os quedáis? Igual, barkatu. Sí, bastante. Cambia mucho, sí. Igual te diriges a alguien así con un barkatu, aunque luego le hables en español, pues cambia bastante. Y yo eskerrik asko, más que cuando me voy, cuando saludo, eskerrik asko, agur. ¿Y lasai? Lasai es más de broma que lo hacemos. Sí, lasai, poliki. Sí. Julen, nolakoa da ekipoaren giroa, temperatura euskarari dagokionez? Nahiko ona ez, baitu bertako jende ugari, gaztiak ere baitugu, eta askotan jokaldiren bat ere baita ere euskaraz zendatzen dugu, eta nik uste dut bastante hitzaiten dugu euskaraz. Esportzu berezia egiten duzue euskararen alde, ez du edo naturalki sortzen da? Ben, ez dut naturalki, ez batzutan hori, konturatzen gara badela jendea ez dakina, eta orduan saiatzen gara hizkuntza aldatzen, baina behartian godenean askotan euskaraz zendatzen. Egun hauetan, zelan egin daiteke, ze esportzu egin daiteke, edo zer egin daiteke euskara gehiago entzuteko? Katxondoak nik uste dut beti, ez? Humoretik hartzen dut? Humoretik, ez dut humoretik, eta zerritarrekin kizkite, eta horreko saiatzen dira. Zein da zure esaera favoritua dukutuna, euskaraz? Ontsi bertan ez dakiz, esango zen. Hitz bat asko gustatzen zaizuna. Edo agian zelaian, partidetan asko errepikatzen duzuen hitz bat. Lasai esatet asko baitere, partidutan nola areriok ez dakiten normalen euskeraz, lasaitasuna transmititzeko, lasai hitza askotan esaten dira. Markamena ere eskatzen da asko? Igual gutxi, partidutan gutxi. Markatu zorren beste, baina lasai bai. Erronkaren bat euskaraldirako. Alba dugu, euskaraz hitz egiten dugu. Bizi eta jendearekin hitz egin. Eta etxean edo lanean... Etxean ez. Da lanean ez, ja jubilatuta nago. Bueno, barkatu. Nola esango zenuke Gipuzkoan zelan zauz? Euskeraz. Gipuzkeraz. Zemouz. Oso ondo. Hor konpon? Maria Anton. Sanno tutti? Maria Anton. Hitz egin sinonimo bat? Hitz egin, berba egin. Kalaka egin. Oso ondo. Haze parea? Bai, haze parea? Haze parea gu? Tienes que tabarea. Karakola tabarea. Oso ongi. Karakola tabarea. Barraskita barea, edo lako zerbait. Barraskita barea. Karakola tabarea. Nola esaten da Nafarran ostirala? Barikua. Baina Nafarran? Hortzirala. Izan leike. Eta jarriko duzu txapa? Bai, noski, bai. Jarriko dut txapa eta mango dut txapa. Gauza biak. Hori, mila esker. Zeuri. Agur. Arroñiz, euskeraz, arroitz. Nafarraldean, Lizarraldean, Riberaldean, oso jende gutxi hemen bizitzen da, eta are gutxiagok euskeraz hitz egiten du. 5% edo, baina besteak beste tipo batek. Josu Iturria. Nor izango omen da tipo hori, Iturri kontzerbaren jabea. Joango gara beraren gana, baiet.
Erriberako piper bat. Hemen txegaude Erriberan, Arroñizen, Josu, Iturrerekin. Euskeraz hitz egiten duen bakarra, hemen. Egia da, Josu? Bai. Hemen lantegian, Arroñizen herrian badakite noroi bai gehiago, baina lantegian ni bakarrik bai. Zu zara pertsonai bat. Zure eta hitz egin dugu berri, zure aitarekin eta berak ere ez du euskeraz hitz egiten, baina zu nola hasi zinen euskeraz? Bai, bizka bat arraroa da ez, baina hasi zen ama nahi zuen beste hizkuntza bat ikastea ez, txikitatik, eta egin zuen esfortzu asko Lizarrako ikastolara eramatea. Eta esfortzu asko egin zuten, zeren lehen ez zegoen errepide berria eta errepide zaharretik joan behar ginen, zeren goizean eta arratsaldean ikastola, eta orduan egin zuen esfortzu hori eta eraman zidan niri eta nire anaia, eta joan behar ginen hasiz, elkartzen ginen 5 edo 6 lagun bat aiokoa, beste bat oteizakoak, eta hartzen genuen kotxe berean, eta agian ez natu behar genuen ordu bat edo ordu erdi bat lehenago egiteko ibilbide guztia eta Lizarrara joateko, eta hortik hasi zen. Orduan, hemengo, Arroñizen ez da asko hitz egiten. Ez, orain pizkanaka jendea animatzen da, adibidez nire kuadrian badaude 3 pertsona euskaltegian joaten direla, eta euskaraz ikasten ari dutela, badea darama 6 urte, bestea darama 4, egin behar du aurten 4 urte, eta bestea hasi da orain. Eta olen pizkanak da, ez dakiz horretik, baina jendea erraztasuna gehiago dago, herrigoratik subentzioa dago euskaraz ikasteko, bai, orain jendea pizkanaka, eta ja beldurrak kendu du jendea euskaraz. Zuen izena da Iturri Kontserbak. Hori da. Baina ez da beti izan Iturri Kontserbak. Lehenago zen Kontserbaz Iturri. Noiz aldatu duzu zenuten izena? Hasi ginen Errigoran, saskiak egiten eta euskarari margen hori ematen. Eta ja agerraldi bat hasi zen Errigoran, euskara bultzada ematea. Errigoran bidez Emun enpresa etorri zen, eta beraiek ja etortzen zen, eta ja egiten ziguten gutxi gora bera dena, laguntzen ziguten. Eta beraiekin eta bere laguntzarekin ja hasi ginen. Eta baina ikusi dut, latetan, zuek bilingue zaretela, oraindik bilinguismo mantentzen duzue produktuetan, ez da? Errigora eskatzen zigutena da, bere saskietan euskeraz ipintza. Eta gu esan genuen, zergaitik ez bere saskietan eta ja bezero guztientzat. Eta euskaraldiari begira, bezeroekin gero eta gehiago uste dut. Nola, hemen bezero guztiak ez direnez euskaldunez, baina ia gehienak bai, zuk ez arazten euskeraz egiten, ez? Eta ipina badaukatenak, jada erraztasuna bat, jakiteko euskeraz dakitela, edo ulertzen dutela, eta euskaraz egiteko. Jotake. Bai, jadakizu, ere. Zamo gurasoak? Ondo, hor daude lan egiten, jadakizu, ama lantegi barruan lan egiten, eta hemendik hor da. Bai. Ez dakit kuadrilla bat elkartu bar gara, orduan piperbete batzuk egiteko asmoan neukan. Bai, nahi bat duzu, kutsa hutsik bat uzten dizut, eta zu sartzen duzu nahi duzun botea. Ados, bakarrik kutsa orduan, bai. Bale. Venga, eskerrik asko. Nerabezaroan, Ingalaterratik Ipar Euskal Herrira etorri zen Dylan English gurasoekin uda pasatzera. 2016a izan zen, eta orduan entzun euskara lehenengo aldiz. 6 urte beranduago, gaur egun, ia euskaltzaindiakoa dirudi. Kaixo, egunon, eta ongi etorri gaurko bideora. Gaur, euskerak, itxura zeharo desberdin den beste hizkuntza batekin dituen loturak ikusiko ditugu.
eskualerrian turismo linguistikoa absolutoki egin behar da. Batzutan txinerak eta euskarak badute elkarren antza bai eta gramatikoan ere. Opa, kaixo. Zelan zaude? Gaur jakin dut Georgiaren ikola, urte betez. Bai. Eta beste hizkuntza bat ikasteko desietan zaude? Bai, betzea bai, ikastea bai. Hori alda egiten duzuna? Tokiak bisitatu eta bertako hizkuntzak ikasi? Bai, toki berezi batzutan. Toki berezi batzuetan, orduan zuretzat Euskal Herria berezia izan zen? Bai, noski, bai. Zergatik? Bueno, bada, bai. Baina zergatik izan zen, zuretzat berezia? Ez dakit zer izan zen, hola gauza honitz elkartu ziren, hizkuntza noski, gero leku ere, eta jendea. Unibertsitatean pixkat eten bat egin nahi nuen, eta Euskal Herria agertu zitzaidan, eta Euskal Herriko realitatea ez nuen bat ere zautzen. Niretzako ara heldu eta bai, esaten duan bezala, holako naste oso misteriotsua, baina oso bizia, ez? Zerk eman zizun arreta gehien, misterio guzti horretatik? Historia bizia. Beti esaten da ez, euskara hizkuntza zaharra dela, baina oso leku guztietan hitz egiten zuen, lekuek hitz egiten zuten. Hizkuntza bera nolabaiteko, ez dakit, artefaktu bizia zen niretzako. Eta gero bihurtu zen, komunikaziorako tresna niretzako, baina hasiera baten hori kanpotikan ikusten nuen. Mitoa da baita ere euskara ikastea zaila dela, ez? Bai. Egia da frantsesetik, inglesetik abiatuta euskara gramatikalki desberdina dela, baina ez dakit, txinetarrentzako ingelesa oso diferentea da eta denek ikasten dute, beraz, niretzako ez dakit. Hizkuntzaren berezko zailtasunetik harago doa kontua eta berez ez da zaila. Esaten dute, bebai, euskaraz ezin direla gauza guztiak esan. Haserretzen zarenean falta zaizula hiztegia, edota ez? Beste egoera batzuetan ere hizkuntza zaila dela erabiltzeko. Zuk ezagutu duzula berriki euskara? Iruditzen zaizu ezin duzula egoera guztietan erabili hizkuntza? Ez, eta neuri kostatzen zaik gehiago, ez dakit, espainolez hola haserretzen aiztenia zolako hauzek esatea, euskeraz baino, eta gainera euskalki batetik bestera, dena ez baino desente aldatzen da, beraz, badu holako, ez dakit, bizkaierez haserretzea, igual, polita. Bizkaieraz haserretzea polita dala. Zuretzat, gramatika horren ondo ezagutzen duzula, bada berezitasunik edo zerbait gustatzen zaizuna euskararena, beste hizkuntza batzuk ez daukatenak, edo ez dakit, kuriosoa egin zaizuna? Ez aida zurgatiboa, mesedez, mundu guztia itxaroten adidan. Ergatiboa, ez baina, bueno, geurkieraz ere badago, ez euskeraz bezain beste, bai. Hori goia da horrelako gauzak esatea, Dilan. Zeda pentsatzea, etzarete horrein bereziak ergatiboa izateagatik. Lasaitu zaitezte. Bale. Bertze bat aipatuko aditza, zenbat informazio kabitzen den, silaba batean edo bitan. Aizu, Dilan, eta horten Euskaraldian parte hartu behar duzu? Bai, hemendikan, baina parte hartu bai, astean euskeraz aldudanean egiten dut. Espazioak dituzu euskaraz hitz egiteko bertan zaudela, zure herrialdean zaudela? Orain ez zain bertze, Londresen egon nintzen aurten eta gehiago, baina orai honen bidez, Skype bidez edo, bertxotan egiten dut astean 3-4 aldiz. Bertxotan ere? Bertxotan baitugu, bi taldetan aitzen naiz, batean pixkat diasporan, eta Euskal Herrian, eta bertzea Xiberoko bertxo eskola. Beraz, bakoitzean pixkat, modu batera edo bestera egiten dugu. Desietan zaude Euskal Herrira itzultzeko? Bai, biziki bai. Ez dakit noiz, ze orai Georgian egon naiz denbora batez, baina bai, alduanean, ez dakit, bertxotan kantatzea edo pintxo pote baterako. Beso zabalik itxengo zaitugu, amen. Ederkin, mila esker. Urrengo gonbidatua ni bezala italiar bat izango da, Flavio. Da bere izena eta artista bat da. Egin du kanta bat Esne Beltza taldearekin. Joango gara bere etxera? Venga, va. Le notti arrivano veloci.
Momentu historiko bat, Euskal Telebistan, bi italiar elkarrekin, Flavio eta biok, bueno, protagonista gaur da Flavio. Kaixo Alessandro. Ciao Flavio. Ciao, come stai? Molto bene, baina orain momentutxo batean euskeraz. Venga. Euskaraldian gaude eta baita zu, bueno, belarri prest zu zara. Bai, belarri prest, bai. Baina oraindik. Saldibian gaude, zer gaitik zu zara. Saldibin, zer gaitik. Ba, ni etorri nintzen Erasmus beka batekin, duela 22 urte, asko ja, Donostian. Eta, ba, ondo pasa nuen, gutxi kasi nuen, egia esan. Erasmus olakoa da, egia esan. Bai, eta aske sentitzen nintzen, ia izan zen niretzat zerotik hastea, eta erabaki nuen hemen gelditzea. Eta noiz hasi zinen euskararekin? Nire bikotea oparitu nuen liburu bat. Ikasteko. Ikusentzuleok liburuak oso garrantzitsuak dira gure historian. Ezke niri gauza bera gertatu zitzaidan. Bai. Eta gero ez dakit, hizkuntzak gustatzen zait, euskera oso polita da, oso zaharra, oso poetikoa. Eskualtegian hasi nintzen, eta ez dakit, hemen nago. Trebetasuna daukazu euskeraz eta idatzi eta egin duzu kanta bat euskeraz. Bai, argitaratu dut nire lehenengo abestia euskaraz, pozik nago. Bai, noski? Bai, parte hartu dute Maider Zabalegik, igual zu ez dakizu, Alaiz eta Maider, grupo talde oso polita. Bai, Zure kantaren izenburua zein da? Da NNNZZZ. Nor naiz ni zein zarazu esan nahi du. Eta bixia irutzen zait euskaraz, kien edo ki esan daiteke bi modutara, zein eta nor. Eta, nire abestiek hitz egiten dute norberari buruz, bakea aurkitzerari buruz. Eta uste dut norberaren pakea denon parkea dela. Bai, oso ongi. Oso sakona da kontzeptu hori, oso Franco Battiato adibidez. Que buena, oso ondo. Hemen ere daude Franco Battiato sale pilo bat. Gu gara Franco Battiato saleak. Eta bukatu behar dugu omenaldi batekin. Cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Avrei bisogno di cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Over and over again. Zer. Finito? Ya está, oituta. Gaurkoz finito. Nola gaurkoz? Gaurkoz bai, baina antza eskatu ziguten beste bat. Ziguten, ala dizute? Ez, ziguten, justo pasaden astean. Baina nik ez dut inorekin hitz egin. Baina nire profesionaltasuna jokoan dagoen telebistan beraz egin behar ditugu. Ados, kasetari serio eta euskaldun bat izan nahi duzunez, lagundu behar dizut beste saio bat egiten. Esate baterako, baina begira, badakizu nora joango garen. Arabako Errioxara, leku zoragarri batera, eta, igual ez dakit gustatzen zaizun, baina Osasunaren entrenatzailea elkarrizketara. Ze guai. Zuzara futbol zalea? Ez. Ez, bueno, hobe. Bueno, momentuz,
Nola ikusten duzu deskonektatzeko paseo bat Bilbo begiratu ze polita? Nik uste dut datorren astean beste saio bat egin behar baldin badugu eta oraintxe bertan enteratu baldin banaiz, behintzat gonbidatu beharko diazula zerbaitera. Ez dakit afaltzera edo pote bat hartzera edo zerbaitera. Niretzat pote bat. Ba, venga. Hala, goazen. Goazen ba.